Nazioarteko komunitatea ari da Kataluniako erreferendumari buruz posizioa hartzen, eta Euskal Herrian ere gaur egin du publikoetak bere hausnarketa. Bestalde, Euskal Herrian azpimarra jarri diogu gaurkoan, 50 eragilek Altsasuko auziko urraketak salatu izanari eta Bizkaiko zarretxetako langilek enpresa nagusiaren eskaintza onartu izanari. Hoiek eta beste zenbait kontu titularretan. Rajoy eta Trumpen arteko bileraren ostean, AEB-etako Estatu Departamentuak berretsi egin du Estatu Batuek ulertzen dutela Katalunian herritarrek bozkatzeko borondatea izatea. Hala ere, babesa adierazi dio Espainia Batuari. Frantziako gobernuak berriz zalantzan jarri du Kataluniako erreferendumaren egokitasuna, Jean-Yves Le Drian atzerri ministroaren ahotik egin ere. Honek esan du ez zaiola iruditzen derrigorrean irtenbide ona denik Europa eraikitzen eta indartu nahian ari den honetan. 78ko erregimena pizza lezakeen errealitate nagusia da Kataluniako prozesua etaren ustez. Erakundeak agiri bat publikatu du gaur, gudari egunaren karietara, eta hamarkada hauetan bidean galdutako burkide eta minkide guztiak gogora ekartzeaz gain, Kataluniako prozesuari buruzko hausnarketa egin eta prozesu horrek Euskal Herriarentzat utzi beharko lituzkeen ikasgaiak aztertu ditu. Edozein kasutan, etak argi esan du ondo baino hobeto dakiela datorren ziklo politikoan ez dela eragile nagusietako bat izango. Gogora dezagun, erakundea barne eztabaida prozesu batean murgilduta dabilela. Eta independentziari buruzko erreferenduma egin dute Kurdistanen ere. Irakeko Kurdistango eskualde autonomoko independentzia erreferendumean erraz nagusitu da baiezkoa, bozen 90%tik gora lortuz. Eskualde autonomoan eta Peshmergan edatuta dauden eremuetan herenegun eginiko galdeketak 62%ko parte hartzea izan zuen. Turkiako eta Irakeko armadek maniobra militar bateratuak abiatu dituzte estatuen arteko mugan, independentzia erreferendumari erantzun bezala. Siriako gobernuak berriz, hango kurduen autonomia negoziatzeko prest dagoela adierazi du. Angel Otaegiren familiaren abokatuak eta Azpeitiako udalak Argentinara bideratuko dute Otaegiren hilketaren ardura argi dadin jarraitutako kereila. Gipuzkoako lurralde auzitegiak ez du onartu familiak iaz jarri zuen kereila eta ebazpen horrekin amaitutzat jo dute Espainiako justizian egin zezakeen bidea. Altsasuko auziko eskubide urraketak salatu dituzte 50 eragilek eta bidegabetzat jo dituzte fiskaltzak eskatutako zigorrak, 12 urtetik 62 urterainokoak. Baita auztipetutako 3 gazteri ezarritako behin-behineko kartzelaldiak ere. France 3ko Euskal Herri albistegia salbatzeko deia egin dute langileek, izan ere, zuzendaritzak joan zen astean iragarri zuen 2018ko urtarrilaren batean bertan bera geratuko direla kateko tokian tokiko albistegiak. Euskarak France 3ko albistegietan duen denbora apurra ere arriskuan jarri du erabakiak. Deustuko gazte lokalak eta Bilboko udalak atzo egindako bileraren ostean, elkarrizketak iraun artean gazte lokala usteko agindua bertan bera geratu da. Gazte lokaleko kideek jakinarazi dute gaur egindako agerraldian Asier Abaunza eta Marta Ajuria zinegotziak udalaren izenean konprometitu direla agindua gelditzera, gazteek egindako proposamena oinarri hartuta. Euskaltzaindiak eta Bilboko udalak elkarlanean 2 ekimen bateratu aurkeztu dituzte gaur goizean Bilboko Euskaltzaindiaren egoitzan egindako agerraldian. Lehenengoa Gabriel Aresti kultur elkartearekin batera, Gabriel Arestiren Euskal Herriak 50 urte jardunaldia izango da. Arestiren Euskal Herria poema liburuaren 50. urteurrena dela eta urriaren 11an egingo dena Euskaltzaindiaren egoitzan bertan. Horrekin batera, astelen buruzuria deituriko kontzertu akustikoen zikloa iragarri dute, urriaren 9an hasi eta 6 astelenetan zehar luzatuko dena. Kataluniako Justizia Auzitegi Gorenak ukatu egin du Generalitateak atzo Mosuen kontrola Guardia Zibilaren esku uztearen kontra aurkeztu zuen helegitea. 4 egun gelditzen dira erreferendumerako eta Kataluniako fiskal nagusiak Mosuei agindu die dagoeneko igandean eskolak irekitzea saihestu behar duela. Neurri honen arabera hortzigaletik aurrera Mosuek hartu beharko lukete Generalitateak erreferenduma egiteko aurre ikusita zituen eskolen kontrola. L'estat espanyol fleta vaixells a un cost elevadíssim per poder fer accions de repressió al poble de Catalunya
i en canvi és incapaç de destinar vaixells i recursos a complir el que marca, ja no el que hauria de sortir d'un mateix, sinó el que marca la Unió Europea sobre refugiats. Jordi Turull, Kataluniako gobernuko bozeramaileak prentsaurrekoan salatu zuen atzo Espainiako gobernuaren errepresioa Kataluniako herriaren kontra. Ha decidit, ha acordat, plantejar requeriment d'incompetència enfront del govern de l'Estat en relació a la instrucció de la Fiscalia Superior de Catalunya de 22 de setembre dirigida als cossos i forces de seguretat de l'Estat, Guàrdia Civil, Policia Nacional i Mossos d'Esquadra, i també amb les actuacions del director del Gabinet de Coordinació i d'Estudis de la Secretaria d'Estat de Seguretat del Ministeri de l'Interior. Atzo aurkeztu zuten Generalitateko zerbitzu juridikoek Mossoen koordinazioa Espainiako Barne Ministerioaren esku uztearen kontrako helegitea. Ordu gutxi behar izan ditu hala ere Kataluniako Justizia Auzitegi Gorenak fiskaltzaren erabakia bermatzeko. Gauzak horrela, Pérez de los Cobos koronelaren aginduetara egongo dira Mossoak datorren igandean. Fiskaltzaren neurriaren arabera igandean Mossoek eskolak itxita mantentzeko agindua beteko ez balute Guardia Zibilak eta Espainiako poliziak esku hartuko lukete erreferenduma saiesteko. Bien bitartean Frantziak zalantzan jarri du gaur Kataluniako erreferendumaren egokitasuna. Frantziako atzerri ministroak adierazi du Europa eraiki eta indartzen ari den une honetan Kataluniaren independentzia ez omen dela irtenbiderik egokiena eta gogorarazi du Frantzia Espainiaren bazkidea dela. Ildo berean eta Mariano Rajoy eta Donald Trumpek atzo izan zuten bileraren ondoren, Ameriketako Estatu Batuetako presidentea Espainiako batasunaren alde zegoela adierazi zuen arren, bere Estatu Departamentuko bozeramaileak errantzuen gero Kataluniak bozkatu nahi izatea ulertzen dutela eta bertze hainbat herrialdek ere bozkatu izan dutela. Eta erakundeak agiri bat publikatu du gaur gudari egunaren karietara. Hamarkada hauetan bidean galdutako burkide eta minkide guztiak gogora ekartzeaz gain, Kataluniako prozesuari buruzko hausnarketa egin eta prozesu horrek Euskal Herriarentzat utzi beharreko ikasgaiak aztertu ditu. 78ko erregimenaren zartadurak agerikoak direla dio, eta Kataluniako prozedura dela eta gaur-gaurkoz erregimen hori pizza dezakeen errealitate nagusia dela. EAJaren jarrera salatu du, eta Euskal Herrian eztabaida politikoa ez pizteko eta berezko prozesu bat ez abiatzeko zenbait egiten ari diren ahalegina salatu du. Herria eta herritarrak protagonista izango dituen prozesu baten alde egin duetak. Prozesu bat non indar metaketa eta herri aktibazioa funtsezkoak izango diren. Erabakitze eskubidea onar dezatela baino, euskaldunok egikaritu dezagula izan beharko litzateke helburua etaren ustez. Edozein kasutan, erakundeak argi esan du ondo baino beto dakiela datorren ziklo politikoan ez dela eragile nagusietako bat izango, eta dei egin die honen bestez, ezkerreko independentista guztiei erronka honi euts diezaioten. Gipuzkoako lurralde auzitegiak ez du onartu Angel Otaegiren fusilatzea argitzeko eskaera. 42 urte beteko dira gaur, Frankoren erregimenak Angel Otaegi, Juan Paredes Manot Txiki eta Frapeko 3 kide hil zituela. Iaz, Otaegiren familiak kereila kriminala jarri zuen Azpeitiako epaitegian, haren hilketaren erantzuleak zeintzu diren argitzeko eta horiei ardurak eta erantzukizunak eskatzeko. Baina abenduan jakinarazi zuten epaitegi horrek ez zuela kereila tramitera onartu. Hori ikusita, familiak helegitea jarri zuen Gipuzkoako lurralde auzitegian, eta atzo jakinarazi zuten, helegite hori ere ez duela onartu epaitegiak. Gertaerak preskribatuta daudenez, kereila aztertu ere ez dutela egin jakinarazi du Otaegiren familiaren abokatuak. Gainera, 1977ko amnistiaren legea indarrean dagoenetik gertatutakoak ezin direla ikertu argudiatu dute. Otaegiren kereila auzitegi konstituzionalera eramatea baztertu ez duten arren, beste bide batetik jarraituko dute aurrera. Familiak Eneko Etxeberria Azpeitiako alkatearekin batera jakinarazi du, Argentinara bideratuko dutela kereila. Izan ere, 2012an Espainiaren aurkako kereila jarri zuten bi partikularrek Argentinan, eta han helegite horiekin aurrera jarraitu ahal izan dute, Maria Zerbini epailearen bitartez. Azpeitiako udalak iazko urriko udalbatzarrean aho batez onartu zuen estatu mailan edo nazioartean irekita dauden auzietan parte hartzea, Frankoren erregimenak egindako krimenak argitzeko.
no me vengáis a llorar, nunca estaré bajo tierra. Gaur aurkeztu dituzte Altsasuko gurasoek kasuaren bidegabekeria salatzen duen adierazpenera atxikitu diren Parlamentu Soziala Elkargoko 30 eragileak eta beste 16 eragile sozial eta kulturalak. Haien artean, Herri Eliza edo Redes Cristianas de Navarra, Ekologistak Martxan, Sode Paz, Euskal Memoria edo Txalaparta argitaletxea daude. Urriaren 15ean urtebete beteko da Altsasun suertatutako gertakariez. Ordutik 8 gazte daude terrorismo delitua egotzita eta osotara 375 kartzela urte eskatzen dituzte haientzat. Adierazpena, elkarbizitza, askatasuna, justizia eta giza eskubideen errespetuan oinarritzen da. Gure kezka azaldu nahi dugu auzi honen inguruko gertaerengatik. Instituzioetako ordezkariek, hedabideek eta sistema judizialak zuhurtasun, inpartzialtasun eta proporzionaltasuna bete ditzaten. Eta errogabetasun presuntzioa gorde. Aurretik behin baino gehiagotan adierazi bezala, gaur aurkeztutako adierazpenean gertakariak terrorismo delitutzat hartu izanarekiko errefusa erakutsi dute sinatzaileek. Osotara 375 urte batzen duten 12 eta 62 urte bitarteko kartzela zigorra eskatu izana. Baita duela 10 hilabete 3 gazteen bidegabeko prebentziozko kartzelaldia ere. Inputazioak sostengatzen dituzten beharrezko baldintza juridikoak ez betetzeak, proportzionaltasun faltak eta zigor moten interpretazio estensiboak, askatasuna, berme prozesalak eta persona guztiak babestu beharra dituen segurtasuna urratzen dituzte. Zigor kalifikazioek eta zigor eskaerek alarma soziala sortzen dutela salatu dute. Delitu gaitzesgarriei dagokiena baino handiagoak direlako eta bat ez datozelako mediku txostenetan adierazitako lesioen larritasunarekin. Oker jokatzen duen sistema judizial batek babesgabetasuna eta ziurtasun gabezia sortzen duela gizarte guzian. Askatasun murrizketa dakarrela eta aurrekari arriskutsua dela gizarte osoarentzat. Gogorarazi dute Nafarroako entzutegiak zehaztasun juridikoz argudiatu zuela ez direla inondik inora gutxieneko baldintzak betetzen gertakaria terrorismo delitutzat hartzeko. Ondorio horretara iritsi zen Nafar errealitatearen ezagutzan, salatzaileen adierazpenetan eta Guardia Zibilaren naiz foru zaingoaren txostenetan oinarrituz. Eskatzen dugu terrorismo delitutzat hartzen duen zigor kalifikazioa baztertzea, prebentziozko espetxeratze neurriak kentzea eta Iruñeko 3. instrukzio epaitegiari bueltatzea eskumena. Gaur jakinarazi dutenez, urrian espero dute epaiketa daten berri izatea, baina egun estatuan bizi den egoera sozial eta politikoak hori baldintza dezakeela azpimarratu dute. Herriari erakutsitako babesa eta herri sarearen garrantzia azpimarratu dute ere. Mobilizazio eta kontzientziatze kanpainekin jarraituko dutela gehituz. Lab sindikatuak elkarretaratzea egin du gaur Bilbon. Bertan, 3. adineko egoitzetarako baldintza pleguen proposamenaren aurrean, Labek aldarrikatu du bertan ez dela inon langileon aldarrikapen eta eskaerarik batzen, eta ondorioz, plegoak ez duela kalitatezko zerbitzu bat proposatzen. Geurramen gauz, beste behin be, azkenien, zurrunbilo guzti honetan eta sarren egoitzetan da pasetan da bilen guzti horren aurrien be bai, Labep bai beran posizioa gertu eta batez be, guri oso garrantzitsua iruditzuten jakun foru aldundizeri da Bizkaiko foru aldundizeri be bai, azkenien beran ardurie
beran karguen bierdabela adierazteko ardura, baina hemen errealitate bat dau maiganien. Eta foru aldundiz da, Bizkaiko foru aldundiz da azkenien egoitza guztionen eta pertsona dependiente guztionen ardurie. Eurena da ardura hori, eta guk ardura horretatik bai nahiotzagu eskatu eta eskatzen dotzagu bierdizen neurrizek hartziena honen aurrien. Baitzen azkenien, hau danak kudeatzeko ereduen aldaketa bat da bierdana, beneraz, zerbitzu ganorazko eta lanbaldintza ganorazko eta garanti batzukin eukidaigu zen. Eskaerei dagokienez, labetik 3 eskaera multzo plazaratu dituzte. Lehenik eta behin plaza arrunt berri gehiago sortzea eskatu dute. Era berean, pleguan ratioren aipamenik ez da egiten eta hauek ratioa kategoriaka zehaztu bar direla aldarrikatu dute. Azkenik, langileen aldarrikapenekin bat eginez, 1582 orduko lanaldi maximo bat ezartzea exigitzen dute. Plegu hau zirriborro bat da oraindik, baina hau ofizial bilakatu arte eztabaidarako prest aurkitzen direla adierazi dute, eta baita langileekin batera izango direla kaleetan, baldintza duinen aldeko borrokan. Que haya un control en las residencias de tercera edad. Si todo esto no viene recogido en los pliegos de... Deustuko gazte lokaleko kideek gaur egindako agerraldian jakinarazi dute espazioaren ustutze agindua bertan bera geratu dela. Atzo bildu ziren gazte lokaleko ordezkariak Asier Abauntza hiriplagintzarako zinegotzia eta Marta Juria ekonomia eta ogasun zinegotziarekin. Jakinarazi dutenez, gazten iniziatibaz eman zen komunikazioaren berrartzea, Abauntzak duela egun batzuk egindako agerraldiaren ostean. Gazteek azpimarratu dute haien jarrera beti izan dela kolaboratiboa, sortu zitzaketen eragozpena konpontzera begira. Eta auzoarekin bizikidentza mantentze aldera, inguruko auzokide eta komertzioekin erlazioa beti mantendu dutela gehitu dute. Izarbeltz eta Etxarri desalojatutako espazio autogestionatua gogora ekartzeko tartea ere hartu dute, bilerak emandako ondorioak laburbiltzarekin batera. Gaur hemen, udalarekin berrabiarazi dugun elkarrizketaren berri eman nahi dugu. Deustuko Gazte Asanbladak urrengoa beteko dugula hitzeman dugu. Gazte lokalaren intsonorizazio proiektu bat aurkeztea eta guk euk egitea bitartean kontzertuak emango ez direla ziurtatuz. Baratza bezala erabiltzen dugun eraikinen barruko espazioa mantentzen eta zaintzen segitzea. Bere aldetik, Asier Abauntzak eta Marta Juriak urrengoa beteko dutela hitzeman dute. Desalojoa bertan bera ustea, aurkeztuko zaien proiektua aztertzea eta adostasun batera helduz gero proiektua onartzea, eta egindako hobekuntza lana kontuan hartuta baldintza berriak jasoko dituen hitzarmen berri bat sinatzea. Ustutze agindua irailaren 6an jaso zuten, eta ordutik 11 izan dira gazte lokalaren alde antolatu dituzten ekimenak. Bizikleta martxa, zurgintza eta serigrafia tailerrak, dokumental emanaldiak, manifestazioak, besteak beste. Jarraian jasotako babesa eskertu dute, alboko atarietako auzokide komunitateek egindako babes idatziei arreta berezia eskainiz. Bukatzeko, 26 urtez bultzatu dugun autogestio ereduan berresten gara. Gazte lokala herriari zabalik egon den espazio aske bat da. Gure ametsak eta proiektuak gauzatzeko espazioa. Orain arte bezala, espazioaren berregokitze lanak mantenimendua eta gestioarekin jarraituko dugu. Herritik eta herriarentzako lan eginez, hau da gure apustua. Gora Deustuko Gazte Lokala! Gora! Gora okupazio mugimendua! Gora! Gabriel Arestiren Euskal Herria poema liburuaren 50. urteurrena oinarri moduan hartuz, Aresti beraren ibilbidea gogoratuko da Bilbon urriaren 11an, plaza Barrian. Bilboko udala eta Gabriel Aresti elkartearekin batera antolatuko da, eta egun osoko jardunaldian parte hartuko dute Bernardo Atxagak, Jon Kortasarrek, Arantxa Urreta Bizkaiak edota Oskorri taldeak. Jardunaldi berberean Agustin Ibarrola artista ere omenduko da. Adierazi dute Arestiren lana berreskuratzen dabiltzala aspalditik. Horren lekuko da, aurreko urtean, mailu batekin, biola batekin, liburua publikatu izana, eta orain dela 3 urte, Harri eta Herriren edizio berritu bat adibidez. Aresti txekoa dugu Euskaltzaindian. Aresti
esan gabe eta alperrik eta esan gabe doa, eta alperrik ez da esatea, Arestiren irudia hemen modu iraunkor batean jarrita daukagula, Aresti etxekoa dugu. Honekin guztiarekin batera, urria eta azaroa bitartean 6 kontzertu akustiko antolatuko dira Euskaltzaindiaren egoitzan, Astelen Buruzuria izenpean. Kontzertu guztiak 8 hasiko dira eta bertaratzen direnak Zutagarreko Aitor Gorosabel eta Xabi Bastida, Gorka Urbizu eta Niko Etxarten doinuez gozatu ahal izango dute, besteak beste. Euskal kultura zabaldu nahi dugu, gure kulturaz gozatzeko aukera izan eta hori non hobeto hemen baino Euskaltzaindian. Kontzertu hauek paregabeak izango dira, aprobetxatu gabe ezin utz daitekezen horietakoak. Labur esan da, ekimen bi ekarritu gaur hona, oso interesgarriak eta ezagutzera mai nahi ditugu, herritarren gozatu ahal izan dezaten. Garaikide euskarazko adierazpen artistiko garaikideko erakusketa ostiralean hasiko da. Antzerkia, dantza, musika eta performanceak biltzen dituzten 7 proposamen ikusgai izanen dira urriaren 25 arte Iruñeko zenbait tokitan. Abian jarriko diren ikuskizunen bidez, euskara arte mintzaira berritzaileetan erabiltzea da asmo nagusia. Alegia, euskara erabili izan ohi den proposamen eta formatuetatik haratago joatea. Hizkuntza bat esparru berrietan erabiltzea eta horietara egokitzea ezinbestekoa baita hizkuntza horren garapenerako. Asier Zabaletak zuzenduko du garaikide zikloari hasiera emanen dion ikuskizuna. Ertza dantza konpainiaren eskutik diziplina anitzeko ariak obra aurkeztuko dute ostiralean arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean. Lana hainbat lagunen esperientzietan oinarrituko da, haien bizitzen euskarri ziren ariak, bapatean eten eta bizitza berri bati zerotik ekin behar izan dioten horienak. Dantza garaikideak, tamaina errealeko txotxongiloek eta Arkaitz Kanoren testuek bat eginen dute istorio errealak kontatzeko. Mursego eta Amorante izanen dira erakusketaren bigarren proposamenaren protagonistak. Maite Arroita Jauregi biolontxelo jotzaileak hartuko du lehenengoaren papera eta Iban Urizar musika konposatzaileak bigarrenarena. Bi musikariek vampiro maitaleak izeneko obra antzeztuko dute. Emanaldiak 3 zati izanen ditu. Lehendabiziko partean elkarrekin zenbait abesti joko dute eta gainerako bietan nork bere errepertorio propioa aurkeztuko du. Larunbatean arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean ere izanen da. Datorren astean Nafarroako Antzerki Eskolan Miss Karaoke izeneko abanguardiako antzezlana Metrokuadrokoa kolektiboa eta Pez Limbo taldeak eskainiko dute. Umorea eta absurdua oinarri izanen du obrak. Bertan ere, Beheko Larraine taldeak atei laurretik antzezlana taularatuko du. Treblinkara azken trena eta dantzagurea ikuskizunek osatuko dute urrian garaikideko egitaraua. Zikloa Horman Poster taldeak aurkeztuko duen performancearekin amaituko da. Sarrerak dagoeneko salgai daude emanaldien tokietan bertan. Kadibula taribol na